Mola sudar. Ser around the world. Euskal Herria around the world egunean, askapena eta erraiekin batera, zarrakabiakan antolatutako egunean, egunez berdinak egungo dira, eta aritako batean askapena emango ditzaldia. Hain zuzen ere, internazionalismoan inguruan arituko gara, internazionalismoaren sustraiak zein diren herri honetan, jakaera azkenengo urtetan, eta baita ere, etorkizunean zein erronka ditugun Euskal Internazionalistok. Bueno, ba, around the world egunean, Opor Internazionalista deituriko saioa antolatu dugu, apurtxo bat, kanpora, bai ikastera, lanera, zein oporretan soazien gazte, zein ez gazte guztientzako zuzendutako saioa, ez? Eta saio horren helburu nagusiena da, azkenean kanpora goazenean, ba, ikuspegi internazionalista batetatik bidai hori egitea, ez? Eta zentu handi batean, pues, bukingo duguna izango da saio horretan, lapurruete informazioan elkartuke bat emon, ba, hori txiporretan jarri jentea. Eta justu aste honetan, aste hauetan, Venezuelatik brigada bat jasoko dugu, Venezuelako herri mugimendu eta arlo ezberdinetan lanean dabiltzan kideekin, eta sarrera hori egin ostean, Venezuelako militantei emango dugu hitza, eure kontatu izaten, batetik Venezuelako egoera zein den gaur egun, eta bestetik ere, Venezuela eta internazionalismoaren arteko lotura zein den, eta pixkat Amerikan edo Latinoamerikan zehar harreman daukan Venezuela, gainera kontuekin eta internazionalismoaren. Egun honetarako bai topatu.info atarian eta bai gure blogean zabaldu dugu tarte bat hurbildu nahi den gazte ororentzako bat tartea izan dezan idazteko ba, interesatzen zaion herrialdearen inguruan ba, informazioa jasotzeko. Adibidez, Mexiko, Ukrania edo nik dakitzat Sahararen inguruan informazioa jaso nahi baldin badugu, ba, herrialdearen izena idatziko dugu, ba, bertan ba, antolatzaileok ba, informazio hori izan dezagun, ba, zuen gero, nara zion.